Zazpi arrazoi geutara bizitzeko. Bat garelako hizkuntzaz eta bat bizotzez. Ehunka hizkuntza mintzatzen dizelako ja Euskal Herri zen. Eta mundu txiki askoz osatutako mosaikue izen nahi doguleko. Mosaiko libre eta koloretzue munduko mapa biribilien. Bi estaturen artien harrapatute daroieguleko ize 500 urte. Baina izen nazinoie garilako. Nafarrue ginen, Euskal Herri ze gara. Geure borondatez esaten dogune izengo gara. Hiru administrazio esparruten banatute egotiek desorekak dakarzalako arlo guztizetan, garapen ekonomikuen, sozialien, hizkuntzin normalizazioien, eta ganera lau be ez dizelako urrutiko intxaurre. Izen be, ze abantaila emoten dozku ba, Espainiako hiritar edo Frantziziako hiritar izete horrek. Herri eskubidien ukatzaile haundizenak dire bizek, Turkiagaz batera mendebaldeko Europan. Ez dugu izen nahi gehiago ukatzen gaitxuenen parte. Bost egoera juridiko ezberdinen arteko eskizofrenizan daukogu geure hizkuntza lurralde zatiketa horregaz. 6-7 herrialde garilako, zenbakizeak aso ez da importantiena. 685 udalerri, mileka eta mileka urteko historizie, 3,500,000 pertsona, eskubidietan da bete biherretan bardinek izan behar dugunak. Geure borondatie libreki adierazteko eskubidiegaz, geure erakundiek sortzeko eta garatzeko eskubidiegaz, geu izeteko aukeriegaz. Gora Euskal Herri librie! Gora!